Guretzat hemen egotea ore handia dela esan beharra daukagu. Izan ere, guri egokitu baitzaizu herriko alkate txiki gisa aritzea. Beraz, gure eskerrik beroenak aukera hau eskaintzagatik. 3 urte luzez eta gero, berriro ere Mendekoste jaiak ospatzeko aukera izan dugu, eta hauek asteak pasatzen gaude. Zaballi pirata, Maria Lagaien eta haien laguntxoak hementxe daukagu jada, eta hau etorria ematera etorri gara plazanetara. Oide bezala, udaberriko jaien irrikitan egoten gara, senideekin eta lagunekin primera pasatzeko. Izan ere, jaiek aukera esko emango dizkigu gironean ibiltzeko, modu desberdinak gozatzeko, lagunen artean harremanak sendotzeko. Horretarako, egitarauan ari eta guztientzako ekintzak prestatu ditu jai batzordeak, denok parte hartu ahal izateko. Beraz, hemen zaudeten guztiek prestatu diren ekintzetan modu sanoan parte hartzera animatu nahi zaituztegu. Bide batez eskerrak eman nahi dizkiogu jai batzordeari egiteko lan nagarrik ere. Eta ez daztu, nola pare bat hilabete horreta pasatzenean, hitzekin hitz egita prest agertu ginen. Eta jaien ere jarraitu dezagun euskaraz erabili. Hitzekin zuekin. Sinistu dezagun euskara ez dela daukagun zerbait. Garen zerbait bertik. Gora zuen! Gora zuen!
Lezoarroi eskerrik asko, horren beste urte eta gero hemen horrela guri onartzeagatik eta holako ongi etorri egiteagatik eta disfrutatu jaiak, besteik ez. Bueno, eta beste gauzatxo bat, konfiskatu dizkibuten sardo harriak errekuperatzen laguntzagatik ere eskerrak, Mariak oparetuko dizkibu afairako, eta bueno, mendeko ospatu, eta maitasunez bizi eta errespetuz. Gora Lezo, eta gora mendeko osteak! Opa!